Asto txiki, aspertuta nago. Baita ni ere. Jolastuko gara zerbaitetan? Bai, baina zertan. Badakit, dendatara jolastuko gara. Dendatara? Bai, ni dendaria izango naiz, eta zu dendara erostera datorren eroslea. Primeran. Hau izango da nire denda, eta hau nire salmaia. Tira, zoaz eta etorri zerbait erostera. Bai. Kaixo! Kaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Zer duzu salgai? Ba, dauzkat sagarrak, barazkiak, kuyatxoak, porruak, azenarioak, denetik, zer nahi duzu? Ze moduzko porruak dauzkazu? Primerakoak. Jarrizkidazu orduan pare bat. Eta dozena erdi bat sagar, eta beste dozena erdi bat kiwi favorez. Ondo da, zerbait gehiago nahi duzu? Ez. Eta zera, ekarri alduzu saskirik hauek eramateko? Ez, jarrizkidazu poltsa batean. Sentitzen dut, baina denda honetan ez dugu plastikozko poltsarik erabiltzen. Ingurumenarekin oso arduratuta gaude, eta ezin dugu mundua plastikoz betetzen segi. Nahi baduzu kartoizko kutxa batean jarriko dizkizut. Oso ongi, zenbat da? 6 euro eta 80 zentimo mesedez. Bai, tori. Agur! Bai, eskerrik asko, agur, eta hurrengoan ere etorri! Ai, ene ama, hau burua! Erosketa astu zait?